kasuan adibidez txikitatik zaudela mundu hortan eta oso ohituta horretara, naiz eta inoiz ezaren guztiz ohitzen, baina azkenean esperientziak eskarmentu bat ematen dizu eta presioa edo zure saboteadore guztiak hor zurekin daude eta behaiekin badakizu ikasten duzu bizitzen, ez? Horrela. Eta gero, ailegatzen da puntu bat ikasten duzula beste pauso bat disfrutatzen horrekin, ez? Nere kasuan adibidez, izan da urte askotan edo sufrimendua da askotan, ez? Jokatzea, presio hori irabazi beharra, jende aurrean in beharra, askotan limitantea da eta ez duzu asko disfrutatzen, ikasten duzu hori kontrolatzen, eta gero hurrengo pausoa ikasten duzu horrela disfrutatzen. Bai, naiz eta momenturik txarrenean egon, porque konturatzen zara horrekin hasi egiten zarela pertsona bezala, eta esperientzia oso limiteak diala, eta nik ikasi dut horrekin, benetan, ikasi dut urteekin disfrutatzen, baina nire urteak sufritzen eta nire urteak horrei aurre egiten ikasten ere pasatu ditut. Eta baina bai, ez dut esaten horrekin orain lehen momentu honak enituenik eta orain momentu txarrak ez ditudanik, baina ikasi dut sufritzetik disfrutatzera dagoen bide hori pasatzen, ez? Ni nola suertez oso umetatik eta oso modu inkontzientean igual hasi nintzen, pixkat jende aurreko tasun horren lotxa etortzerako pixkat azala eindanekan, eta orduan oso umetan hastearen bentaja izan da nire ustez, jende aurrekotasun horren bertigo itotzailea ez dela hainbeste sentitu izan, bai bertigoa ala ere, noski, bertigoa sentitzen duzu, eta jende masa bat da honean esan dezagun handia, eta igual txapelketa eransten diozunean baldintza bezala horri, bertigoa eta tentsioa handia da. Ikasten duzu horrekin ibiltzen, eta ikasten duzu batzutan zure lagun bihurtzen hori. Batzutan konturatzen naiz, jende asko da honen saio batean, baino tentsio edo bertigo gehiago izan duzu jendea falta danen saioan edo jende gutxi da honen, zeiaia lotsaren presioa eta dena sartzen zaizu falta dan jende horren zera da. Orduan egoera guztiak dira bihurriak presio aldetik, eta zu pixkat ikasten duzu danetara moldatzen. Ikasten duzu danetara moldatzen, eta beti zea permeablea, baina pixka bat impermeabilizatzen ikasten duzu, eta egun batzutan izugarri bero dago jendia, eta bersotan hobetoxo edo okersio jardun, berdin animatzen zaitu, eta ordun ere ikasi berdezu zure buruarekiko autokritiko izaten, eta ez konplazentzi maila hortan erortzen, eta beste batzutan ustez ondoa izea, eta ez da inongo feedbackik. Eta horietan ere nahiko azal lodia berda, eusteko zure buruan autoestima minima bati eta hurrengo bersua asmatzeko indarra eukitzeko. Orduan, ibiliak erakusten dizu azal klase guztiak egiten, eta hala ere dena ez da sekula ikasten, baina bai, lantzen da hori dena.